hemen zegoen Mendiko Solon, eta ikusten duzuen moduan hemen, umeen parte hartzea sustatzeko lasterketa bat antolatu dugu, txakurrosean eta trailean egiteko modukoa, eta gaurkoan 15 bat familia etorri dira, beraien umeekin batera, inguru giro itxel honetaz disfrutatzeko. Pizkat luzea gizitzaigun, ez? Bai. Bai, azkenengo zatia oso nekatuta amaitu genuen. Bai. Buelta osoa. Egingo dugu buelta osoa hemendik eta... Gero itxulia hemendik. Bai. Ausartak lasterketa hasi zenetik, urte guztietan egin dugu. Bai, iglesias naiz, Arrigorriagako naiz, eta hau nire lehenengo aldia da txakurrarekin lehiaketa bat egiten. Espero dut ondo pasatzea eta ez dakit irabaziko dudan, baina ondo pasatzea txakurrarekin.